ahotsa.info. Bueno, pues sin más, pues gaur entratu gara, hasi gara enteratzen goizean atxiloketak hasi direla, batean ez genekien zergaitik edo zeren inguruan ziren atxiloketa horiek uste genuen ere sententzia erortzea hartzela, eta gero hasia konfirmatzen bigarren atxiloketarekin. Orduan, pues, ni izan da, eman dit buelko bat bizitza, eta esan dut, bueno, pues, prestatuko ditut gauzak, ja gartzelera edo joateko, bai, pues, hartu dute motxila batean gartzelerako gauza guztiak, eta zinez prestatzen pixkat, jendea abisatzen, eta antolatzen pixkat, apoio hori, ez. Eta hori geratu gara Hiruterritan ere gurasoen etxean, eta mugitu gara Etxebeltzara, ez dagoen mugimendurik, eta behin Etxebeltzan egon da, ditu nago Amaiak, esan ez, ni ez nintzela kondenatua, absolbitu nautela, eta gainea, astelenean eukin dituen gauean jarraipen batzuk nahiko susmagarriak. Lau sekreta jarraitu ninduten etxeraino, eta ja nengoen en plan, kriston urduritasunarekin gaur. Eta ero esan dianean, alde batetik lasaitua sentitu naiz, baina bestetik gaizki. Badakite kondenatuak 7 izan direla, gainera, kriston bizipen txarra izan dugu elkarren artean, eta horrek ez du lotzen zaitu. Eta, alde hortatik, zapore oso gazi goza, inkluso gaziagoa baino, bai. Ni ere antzeko bizi izan dut, justo ateratzen nintzen praktiketatik, eta etxerako bidean jaso dut ere bai mezu bat, esanez hori, sumarioko kide bat atxilotu dutela, eta hortik aurrera, nahiko etxera abiatu naiz, hori zen nire ibilbidea, eta pixka bat urduri ez, pentsatu, nire burua lasaitzen saiatzen, baina aurre ikusten, onerako edo txarrerako sententzia ateratzea hartzi joala, ari zirela jendea atxilotzen, eta saiatu naiz lasaitasuna ahalik eta gehien mantentzen, baina enekok esan duen bezala ere, hasi naiz gauzak prestatzen ez, atxilotzen ninduten gartzelara ere gauzak eramateko, eta azkenean da, ez nahiko egoera pixka surrealista edo gogorra lagun batekin nengoen, eta behintzat horrek pixka bat goxotu du goera, baina nahiko surrealista ez, eta azkenean badakigu beti nola jokatzen duten, Espainiar estatuko arduradunek edo berdin zait, bere txakurrek, baina harrigarria iruditzen zaitez zinismoarekin jokatzen duten, nola joaten diren gutxinaka gu atxilotzen ez, tentsio egoera hori ere sortzen eta bizipenak ahalik eta gehien gogortzen ez, edo jendeari ahalik eta egoera latzenak eskura ematen ez, eta badakigu nolakoak diren, eta nekok esan duen bezala, azkenean nik sentsazio gazi-gozoa baino gazia daukat ere bai, eta amorruz ez, bizi izan dut. Azkenean lagunak atxilotu dituzte, militante politikoak atxilotu dituzte berriz ere ez, eta gartzelara eramango dituzten ez, eta Supremoaren oraindikan agindurik ez egon ez, orduan agian gartzela zigor gehiago jasoko dute oraindik, jada bizi izan dutena baino, eta igual gero ere absolbitzeko aukera dago ez, orduan bai esan nahiko nukela, normala dela guztiok atxekabetuta egotea, eta batzuetan guztiok gaudela esperantza gabe, edo sentitzen dugu batzutan dena oso ilun dagoela, baina bai eskatuko nioke jendeari gogor jarraitzeko lanean, orain arte egin dugun bezala, alik eta jende gehien batzera sortzen diren dinamiketara, atxilotuak daudenak eta oraindik atxilotu ez dituztenak babesteko, eta gartzelara esartzeko eta sartzen badira ere bertatik ateratzeko, ez? Ikusi da, berri hona da ere bai, batzuk absolbitu izana, ez? Hori ere ikusten dugu lorpen txikiak ditugula batzuetan, eta horregatik borrokatu behar dugu lorpen txiki horiek handitzen joateko, eta ez gaituztela argi esateko eta iragazteko.